Eskerrik asko Ekai eta eskerrik asko aldez aurretik bai Elkano Fundazioari bai Jose Azurmendi Katedrari gaur hemen izateko aukera emateagatik. Ora handi bada niretzat horrelako izenen artean ikustea nirea hitzaldi segida honetan. Nire izenaren alboan zer jarri etzegiten eta bertsolaria jarri zuten unibertsitatean aurkitu dugun gazte bat gaizki samar geratzen zelako. Orduan, bueno, Ekaik esan duen bezala, nik euskara idatziaren hastapenez hitz egingo dizuet, eta Amaiak lehen Joan Kelleri aitortu dion artikuluaren izenburua hartu nahi nuke abia puntutzat, hau da, izan dute emakumeek ernazimendurik, ezetz esaten zuen Joan Kellik. Antzerako galdera egin daiteke euskararen inguruan, izan aldu euskarak ernazimendurik, eta nire ustez erantzun zuzena ezetz izango litzateke kasu honetan ere. 19. mendera arte euskarazko literaturak apenas ezagutu du lanik erlijiozko idatzietatik kanpo, eta 16. mendeko euskal literaturak eta 17. mendeko euskal literaturak salbuespen gisa badute nolabaiteko erlijioaz kanpoko beste ezaugarri bat ere edo izan behar lukete, hain zuzen ere Europako ernazimendu garaian edo ernazimendu berantiarrean hizkuntzek hartu zuten garrantziagatik edo hizkuntza bernakulu edo nazionalek izan zuten loraldiagatik euskal literaturak ere izan behar luke interes berezi bat garai hartan. Kontua da ordea hizkuntza nazionalak elementu identitario eta bateratzaile gisa ulertu eta haiei gorazarre egiten zitzaien garai horretan, euskal literaturak ez zuela lortu herri honen bizitzaren akontezimendu eta arazo nagusien testigu eta kontalari izaterik. Eta are gutxiago bizitza horren adierazpide izaterik. Gutxi balio du euskal literaturak garai hartako erradiografia soziologiko bat egiteko, izan ere gutxi esaten du euskal literaturak garai hartako Euskal Herriko soziologiaz. Mendetan zehar badirudi Euskal Herrian murru handi batek banatu dituela gizartea eta literatura. Jose Azurmendik esaten duenez, kolektibitate batek bere burua herritzat hartzea, fenomeno modernoa dela eta kultura nazionalen garapenarekin batera indartu dela, jada kontu argi xamarra da. Kultura nazionalen garapenaz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu adibidez eta batez ere literatura nazionalen garapenaz. Ongi etorri beraz, literaturarik izan ez duen herri baten hastapen literarioaren aurkezpen honetara. Testu inguru historikoan sartzeko, agian errepikakorra izan daiteke hitzaldi segida honetan, batez ere Amaiak ere lehen aipatu duelako, baina 16. mendeaz eta euskaraz hitz egiteko ezinbestekoa da Nafar Erresumaren konkistaz hitz egitea. Nolabait ere existitu izan delako euskal historiagile batez ere nazionalisten kontzientzian horrelako erresumin bat edo tristura bat, euskarak galdu omen zuelako bere estatu propioa izateko aukera Nafar estatuaren erorketarekin batera. Koldo Izagirrek bere autopsiarako frogak liburuan esaten du, auzi linguistikoek, hizkuntza auziek, auzi sozialen alderdi linguistikoa osatzen dutela, eta horrela aztertu behar direla. Eta hala aztertu nahiko nituzkenik ere, 16. mende horretan, euskararen inguruan sortu ziren pentsaerak, ideologiak, eta korronte eta apustu linguistikoak. Bi ardatzen bueltan aztertu nahi nituzke, alde batetik Nafar Estatuaren edo Nafar Erresumaren zatiketari lotuta,
Eta beste alde batetik, Euskal Herrian garai hartan, edo gaur egundik garai hartara begira Euskal Herrian ikusi daitezkeen bi ardatz identitarioren bueltan, iparraldeko euskaltzaleak eta hegoaldeko apologistak. Euskal idazketaren lehenengo aztarrenak aurkitzeko, Nafar Erresumara jo behar dugu, hain zuzen ere erresuma hori galdu zen garaira. 1912an jakina da Gaztelara armadak Nafarroa konkistatu zuela, baina Pirineo ez bestaldeko erresuma zatiak gogor eutsi zuen urtetan zehar Espainiar armadaren edo Gaztelar armadaren konkista hori, Nafarroa garaiaren birkonkistan ere behin baino gehiagotan saiatu ziren, eta 1527an parkatu lortu zuten behingoz Gaztelar armadaren saiakerak etetea, Gaztelar militarrak Baxen Navarran finkatu zen Nafar erresumatik kanporatzea. Hau da, erresuma zatituta, txikituta, territorio txiki batera erreduzituta gelditu zen, baina nolabaiteko arnasketa artifizialeko aparatu bat ilotuta bizirik iraun zuen gutxienez beste 100 urtetan zehar, 1620an Frantziar koroarekin bat egin zuen arte. Hau da, izan zen hor 100 urteko tarte bat Albrecht dinastiak Baxen Navarratik Nafar erresumaren kontrola edo behintzat oinordekotza izan zuena, eta dinastia honetan aipatzeko erregina zait gaur egun gaur tokatzen zaidan hitzaldi honetarako Joana Albrechtekoa, orain ikusiko dugu euskararen idazketaren hastapenetan eragin handia izan zuena, batez ere bere protestantismorako bihurketa edo konbertsioagatik. Ados, Nafar Estatu edo Nafar Erresuma berri hartan, auzi soziopolitiko nagusiak bi ardatzen inguruan gorpuztu ziren. Alde batetik, erlijio gudak edo erlijio borrokak, eta beste alde batetik, etsaitasun franco-espainola. Nafarroa garaian, ortodoxia katolikoarekiko atxikimendua, erabatekoa edo ia erabatekoa zen garai hartan, Baxen Navarran erlijio gerrak ugaritu egin ziren. Hain zuzen ere, 1560an Joana Albrechtekoak protestantismora bihurtu edo konbertitu zen, eta protestantismo hori bere lurretan hedatzeko saiakera egin zuen. Nafarroa beherean ere katolikoak nagusi ziren garai batean. Erlijioak zatiketa eta borrokak eragin zituen erresuma txiki hartan, eta batez ere erresumaren hegoaldeko mugan. Pirineoak muga berria bihurtu ziren, eta alde batetik erlijio auziek eta beste alde batetik frankoen eta espainolen arteko disputa dinastikoek gatazka klima bat sortu zuten 16. Mende osoan zehar. Nafarroa, ordura arte erresuma ez handi baina esanguratsua zena, une honetan agente politiko aktibo baino nolabaiteko negoziaziorako pieza bihurtu zen Frankoen eta Espainolen arteko batalla hartan. Hau da, Albrechtekoen imperioaren berreskuratzeko nahiak Europako bi potentzia handienetakoen interesetara murriztuta gelditu ziren. Zein zen hizkuntzaren egoera Nafarroa hartan? Amaiak ondo esan duen ez lehen, daukagun abantailetako bat da, modernitatearen hasiera hartan, autu judizial guztiak eta administrazioko dokumentuak ondo-ondo gorde zirela Nafarroako artxiboan, eta 16. eta 17. Mendeen artean
140.000 autu judizial daudela artxibatuta gutxienez. Garai hartan, eguneroko bizitzaren eta administrazioaren arteko arrakala linguistikoa nabarmena zen. 16. mendeko Nafarroan, Pirineoen bi aldeetan, hiztunen gehiengoa euskal hiztuna zen, agian ez elebakarra, baina bai behintzat euskal hiztuna. Nafarroa garaiko hegoaldeko eta ekialdeko lurretan gaztelania hitz egiten bazen ere, bere biztanleriaren gehiengoa euskal hiztuna zen, eta zer esanik ez, Benafarroan edo Baxe Nafarroan. Hala ere, 16. mendeko administrazio Nafarretako dokumentazio publiko eta notarial zabal horrek erakusten du, Nafarroaren konkistaren ostetik zein aurretik, Nafarra administrazioan izan hegoaldekoan zein iparraldekoan ez zela euskara erabiltzen idazteko hizkuntza gisa. Hau da, 140.000 autu judizialeko zerrenda luze bat hitz asko dira, bat ere ez euskaraz. Nafarroa garaiko administrazioaren hizkuntza gaztelania zen. Eta Baxe Nafarroako administrazioa bi territoriotan zatitzen zen linguistikoki. Hegoaldeko mugan, Nafarroa garaiarekin kontaktuan, gaztelania erabiltzen zuten administrazioan, eta iparraldeko mugan, oksitaniera. Zein izan zen administrazio horiek euskararekiko izan zuten jarrera? Ba, ezinbestean, Baxe Nafarroan legez ezarri zen, asanbladako karguek, notarioek zein erresumako ofizialek euskara jakiteko beharra. Hau da, populazio euskaldun elebakarra zuen herrialde batean, populazioari begira euskaraz funtzionatu behar zuen administrazioak, gero informazio guzti hori beste hizkuntza batzuetan jasoko bazuen ere. Ezinbestekoa zen euskara jakitea. Eta erlijioari dagokionez ere, hauzi pragmatikoagoek eraginda, euskararen estandarizazioaren aldeko nolabaiteko apustua egin zuten, eta euskal idazketaren lehenengo bultzatzaileak izan ziren. Nafarroa garaian ez ziren neurri legalak hartu, baina antzerako funtzionamendu bat zegoen, kontuan izan behar da, Nafarroa garaian ere, batez ere lurralde euskal hiztunetan, hauzia bera zela, hau da, herriarekin kontaktua izan nahi bazen, ezinbestean euskara jakin behar zen. Eta erreforma iristear zen garai hartan, ja Trentoko kontzilioa egina zela edo egiten ari zela, kontrarreforma ere aktibatzen hasi zen, eta nolabait beraien doktrina erlijiosoa ere herriari eman behar zitzaion, herri euskaliztun elebakarrari. Nafarroa garaiko literaturan, arlo linguistikoan behintzat, lehenago nabaritu zen kontrarreforma katolikoaren eragina, erreforma protestantearena baino. 1571an, Leizarragak Joana Albretekoaren mandatuz bere testamentu berria publikatu baino 10 urte lehenago, 1561an, Sancho Eltxokoak Euskal Lurralde Penintsularean, edo gaur egun Ego Euskal Herria deituko geniokeen territorio horretan, euskaraz argitaratu den lehenengo liburua argitaratu zuen, Doktrina Kristiana. Euskarazko lehenengo katisima edo katesismoa. Ez aigualerik iritsi, 2000 le imprimatu zirela jasotzen den arren dokumentazioetan, eta badakigu katesima hura elebiduna zela, hau da, elebateko zein besteko herritarren adoktrinamendua errazteko balio zuela. 16. eta 17. mendeko euskarazko testuen publikazioaren 100% katesimek osatzen dute. Bai Pirineoen alde batean zein bestean, protestante zein katolikoek idatziak, testu erlijiosoak dira gehienak. Itzulpenak ez diren kasuetan, debozio liburuak.
16. mendeko idazle guztiak elizgizonak izan ziren. Eta 17. mendeko idazle ia guztiak ere bai. Horrek ez du esan nahi, elizari euskararen aldeko jarrerarik eskertu behar zaionik. Lehen amaiak aipatu duen inkisizioak, euskal hiztunen pertsekuzio nabarmena egin zuela ere jasota dago dokumentazioetan. Eta baita euskal, parkatu, beraien doktrina euskaraz eman zuten zenbait apaiz judutar zirela eta akusatuak izan zirela. Eliza ez zuen euskara erabiltzera bultzatu euskararekiko zuen maitasun batek edo hizkuntzaren aldeko jarrera batek, baizik eta motibo praktikoago batzuek, hain zuzen, ba, euskal hiztunen adoktrinamendu erlijioso horrek. Ezin da esan ordea, euskaraz idatzi zuten apaizaiek euskaltzaleak ez zirenik. Nafarroa beherekoen kasuan haien testuek aitortzen dute euskaltzaletasuna bera. Orduan, Eliza, instituzio zein gizatalde gisa eta elizgizon euskaltzaleak bereiztea elkarrengandik ezinbestekoa da 16. mendeko euskararen egoerari arduraz begiratu nahi dion edonorentzat. Beraz, bai Nafarroa beherean, bai Nafarroako hegoaldean, elizgizonak euskarazko zenbait testu ateratzen zebiltzan garai hartan, zertan zebiltzan euskal lurraldeetako klase nagusiak edo klase dirigenteak? Hau da, zein zen euskararen eta euskal lurraldeetako klase nagusien arteko harremana? Ernazimentuko espirituak eta erreforma eta kontraerreforma dinamika horrek, inprentaren zabalpenarekin batera, Europako hizkuntza nazionalen loraldia ekarri zuen. Hau da, esan daiteke inprentaren eta erlijioaren adar desberdinen nahiak bat zetozela. Protestanteek testu sakratuen itzulpenak publikatu zituzten hizkuntza bernakuluetan edo hizkuntza nazionaletan. Katolikoak orduan latina alboratzeko autu pragmatikoan murgildu ziren eta hizkuntza bernakulu edo nazionaletan eman behar izan zuten beraien doktrinaren berri erreforma protestantea gelditu ahal izateko edo ari aurka egiteko. Orduan, esan dezakegu nolabait Europan inprentaren eta elizaren eskutik hasi zela hizkuntza nazionalen estandarizazio saiakera bat. Hain zuzen ere, doktrina horiek nazio zabal baten baitan edatu nahi baziren, kontuan izan behar dugu oraindik hizkuntza nazionalak edatu gabe zeudela eta dialekto desberdinetan hitz egiten zela Euskal Herrian bezala Europako beste lurralde gehienetan. Horrek eskatzen zuena zen nazio hizkuntza baten sorrera egin ahal izatea nazio horren baitako biztanle guztiei doktrina hori helarazi ahal izateko. Inprentaren beharra ere hori zen, hau da, liburu beraren inpresio ahalik eta gehienak ahalik eta lurralde zabalenean edatu ahal izatea. Orduan, Dantes, Petrarkas, Descartesez, Luis Vivesez eta Antonio de Nebrijas betezen Europa. Hau da, hizkuntza nazionalen aldeko apustua egin zuten humanistez, esan dezagun. Gehientsuenak alabait ziren humanistak eta hizkuntza baten klase altuko ordezkariak. Beraien asmoa, beraien hizkuntza nazionalak latinaren mailara goratzea zen. Zertan zenbiltzan garai hartan Euskal Herriko goi klaseak. Lehenengo euskarazko liburua 1545ean argitaratu zen Biarnon, Bernat Etxepareren Linguae Vasconum Primitiae. Etxeparek gainerako hizkuntzez gaindi goratzen zuen euskara. Eta bere lanean aipatzen zuen printze eta jaun handiek euskara ikasteko desira zutela. Ezken nuke astu behar ordea, Nafarroako erregeak lehenago hasi zirela dokumentue ofizialetan erromantzea erabiltzen
Gaztelakoak berak baino. Zuberoako legezarra biharnez ez idatzita zegoela eta Lapurdiko forua Gaskoinez. Eta hegoaldeko probintzietako foruak, sekula baino probintzianoagoak zirenak, 16. mende hartan gaztelaniaz idatzita zeudela eta erabat gaztelara begira bizi zirela. Europako hizkuntzen loraldiaren garaian, zergatik ez zuen garapenik izan apaiz haiek egin zuten euskararen balioespen saiakerak. Lehenik eta behin, kontuan hartu behar da, hizkuntzaren loraldi hartan, hizkuntza bakoitzaren balioa goresteko erabiltzen zen neurgailua zein zen. Neurgailu hori latina zen, latin klasikoa. Humanistak oso latin zaleak ziren, baina ez erdiaro amaieran erabiltzen zen latin zikindu, zipristindu, deitoragarri eta latin zakur horren zaleak. Baizik eta Ziceronen latinaren zaleak, latin klasikoaren zaleak. Puntu honetan azpimarratu nahi nuke, Axularrek berak Ziceronen obrak itzuli zituela euskarara, eta horra Axular humanista bat euskara latin klasikoaren pare jartzeko bere saiakera horretan. Hizkuntza eredua beraz latin klasikoa zen eta hizkuntza hizkuntzaren mailaren erakuslea hizkuntza horrek latin klasikoarekiko zuen hurbiltasuna, ahaidetasuna. Ba, ulertuko duzuen gizan euskara batalla horretan galdua zen. Luis Michelenak esan zuen eran, humanista batentzat edo argien mendeko espiritu ilustratu batentzat euskara hizkuntza iluna zen, brillo literariorik gabea. Latinaren hurbilpen linguistikorik ezak, baliorik gabe uzten zuen euskara klasikoen mende hartan. Orduan, bere neurgailu propioaren beharra zuen euskara. Hizkuntza baliozko gisa loratuko bazen, beste neurgailu bat plazaratu behar zuen ezena latinarekiko hurbilpen linguistikoa. Eta hain zuzen ere izan zen latin klasikoarekiko hurbilpen historikoa, esan dezagun. Garai honetan sortu zen, edo euskal nazionalismoak garai honetan aurkitzen du bere mantrarik errepikatuena, euskararen antzinakotasuna, eta horri estu lotuta dagoen euskaldunen odol garbitasuna. Hala, 16 eta 17. mendeko euskaltzaletasunaren figura eztabaidagarrienak sortu ziren euskararen goratze honetatik. Garibai, Etxabe eta gainontzeko apologistak. Joanes Etxeberri Ziburukoaren Elizara erabiltzeko liburuaren hitzaurrean, 17. mendean argitaratu zena, Klaberia idazlearen bertsoak jasotzen dira apologisten inguruan. Burlatzen naiz Garibaiez, bai Alaber Etxabez, zeinak mintzatu bai dira erdaraz euskaldunez. Ezen zirenak geroztik euskaldunak ek biak, euskaraz behar zituzten egin bere historiak. Izan ere, Ego Euskal Herriko jauntxoaiek euskararen antzinatasuna oratzen zuten gaztelania ederrean. Euskaldunen historia aristokratikoa defendatzeko. Espainian garaia hartan, judu eta moriskoen aurkako pertsekuzioak gauzatzen ari ziren, eta kontua da, aristokrazia espainiarra historian zehar etengabe egon dela judu eta moriskoekin kontaktu zuzenean, harik eta zaila zen arte, 16. mende hartan, espainiar aristokrata bat aurkitzea, zeinaren arbasoetarik bat ere etzen moriskoa. Hori erabiltzen zuen, Espainian goratzen ari zen burgesiak bere izaera aristokratikoa defendatzeko, hau da, espainiar burgesia ezen mairuekin naztua eta espainiar aristokrazia bai. Orduan, espainiar burgesiaren mantra bihurtu zen beraien odol garbitasuna. Orduan txe sortu zen euskal kaperatasun unibertsalaren kontua ere. Euskaldun jauntxoek edo jauntxo guzteko euskaldunek defendatzen zuten, beraiek ez zirela sekula izan mairuekin edo juduekin odolez nahastuak eta beraz euren odola
guztiz euskalduna zela, esan nahi baita guztiz espainiarra zela. Euskara, haiekin gainerako hizkuntzekin nasi gabeko hizkuntza, barkatu, odol garbitasun horren seinale garbia zen beraientzat. Euskaldunaren antzinatasunaren seinale. Funtzean, kaperatasunaren ideia horrek babestu nahi zuen teoria zen, euskaldunak zirela espainoletan espainolenak eta horren bestez privilegiozko tratua merezi zutela Gaztelan. Euskal nazionalismoa gero historikoki bere egindu kaparetasun unibertsalaren eta euskararen antzinatasunaren ideia hori zenbait etapatan, eta euskarak izan duen elementu folklorizatzailerik handienetakoa izan da. Beraz, euskal klase nagusiek ez zuten euskara eta euskal kultura lantzeko eta garatzeko interesik. Euskara erabiltzen zuten gaztelaren aurreko elementu zilegiztatzaile gisa bakarrik. Hau da, hala erakusten du adibidez, mende batean zeinetan unibertsitateek bere biziko garrantzia hartu zuten, ez zutenean inolako interesik erakutsi beraiek Euskal Herrian unibertsitaterik sortzeko edo euskarazko unibertsitaterik sortzeko. Euskara noblezia titulu bat zen, besterik ez beraientzat. Ados, euskal gizartaren gehiengoa beraz, euskaldun elebakarra eta analfabetoa zen. Elizaz kanpoko alfabetatu eskukada horrek, edo zegoen alfabetatu apurrak, gaztelaniaz goratzen zuen euskara. Hau da, hitzez, ekintzez bizkarra ematen zion bitartean. Luis Michelenak ondo biltzen du jauntxo haien pentsaera. Euskararen balioa eta gainerako hizkuntzekiko euskararen nagusitasuna hori aldarrikatzen baizuten. Ezin zen hizkuntzaz kanpoko edo bigarren mailako ezaugarrien ondorio izan. Hau da, ezin zen lanketa literarioaren ondorio izan, adibidez. Bere balioa ezaugarri intrintsekoek zehazten zuten, hala nola, purutasunak, antzinatasunak eta bere egituren perfekzioak. Hau erdiaroko pentsamoldearekin eta humanisten ikuspegi klasizistarekin oso bat datorren pentsamoldea da, pentsamolde metafisiko bat, hau da, gauzen berezko naturaren gorazarre bat eta betierekotasunaren edo betierekotasunean izaera berbera mantentzearen ohoratze bat. Beraz, euskal klase agintariak beraien euskalduntasuna gazteleraz goratzen zebiltzan bitartean, euskara literarioki landu zuten bakarrak Baxenabarreko apaiz euskaltzalea haiek izan ziren. Bernat Etxepare izan zen, inprentan publikatu zuen lehen euskalduna, eta bere Linguae Vasconum Primitiae lanaren aitzin solasean berak esaten duenez, bertzen azione orok uste dute ezin deus ere eskriba daiteiela lenguaie hartan euskarari buruz. Hainbat bertso daude zeinetan hain zuzen hori seinalatzen duen, adibidez, euskaldunak mundu orotan preziatu ziraden, baina haren lenguaiaz bertze oro burlatzen, zeren ezein eskripturan eriditen ezpaitzen, orain dute ikasiren nola gauza ona den. Edo kontrapas famatuan, bertze jendek uste zuten ezin eskriba zaiteien, orai dute forogatu engainatu zirela. Bukatzen hasteko, erdiaro berantiarreko poesiaren ordezkaritza tar dezakegu Etxepare, bera ere berantiarra izan erdiaroko ordezkari izateko. Eta bere lanean aurki daiteke elkarregiko gatazkan somatzen diren elementu espiritualak eta elementu naturalistak. Hau da, Ernazimenduaren nolabaiteko iragarle izango litzatekeen poesia da Etxeparerena. Eta hala da Etxepareren euskara goratu behar hori ere, Ernazimenduko elementu propioa. Izan ere, Ernazimenduko arropuzkeriaz goratzen zuen Etxeparek euskara. Adibidez, bertso hauetan. Ezein ere lenguajerik, ez frantsesa, ez besterik, orai ez da eriditen euskeraren parerik. Europa beraz, nazio estatu modernuen eraikuntzaren atari gatazkatxu hartan zegoen garaian,
erdiaroko sistema feudala eta erdiaroko sistema feudala eta etortzear zegoen mundu liberal burges berria, orain bakeu, orain guda zebiltzana, Etxepareren poesietan nabari daiteke. Ezin dugu esan guztiz hori denik Etxepareren poesia, baina bai gatazka hori nabaritzen dela bere poesiaren elementu espiritual eta naturalisten arteko Etxepareren olerkigintza. Ez dut azaltzeko astia hundirik, baina euskal heterodoxiaren adibide garbia da. Apologistek saldu nahi izan zuten euskal arraza zuzenaren ideiaren kontrara. Joanes Leizarragataz hitz egin nahi dut labur-labur. Joanes Leizarraga Joana Albretekoaren Eliza Erreformatuko ministro zen. Eta itzultzaile lanetan aritu zen, edo zuzenago Eliza horren itzultzaile taldearen buru lanetan aritu zen. Euskal hiztunak ziren lurralde horietan protestantismoa edazedin, Jesus Christ gure jaunaren testamentu berria, kalendrerea edo kalendarioa, eta ABC edo Kristinoen instruktionea eman zituen euskaraz. Euskal literaturak eta euskal idazkuntzak berekiko duten zorra ordea, ez da doktrina hura euskaraz eman izanagatik. Ezpada, doktrina hori, alik eta era edatuenean zabaltzeko egin behar izan zuen ahaleginagatik. Izan ere, Leizarraga konturatu zen, ez egoela euskara baturik, ez egoela bateratasunik euskararen mailan, eta berak bere doktrina zabaldu nahi bazuen, edo Joanaren doktrina zabaldu nahi bazuen, euskaldun orok ulertu behar zuen hizkuntza batean eman behar zuela bere doktrina hori konturatu zen. Orduan, berari zor zaio lehenengo saiakera nolabaiteko euskara bateratu bat sortzeko. Ez zen lan bat ere erraza, alde batetik euskalkien muga gainditu behar zuelako, baina beste alde batetik ulergarritasunak ezin ziolako zehaztasunik kendu testu originalari hainbesteko fideltasuna zor zaion lan batean, hau da, testamentu berriaren itzulpen gintzan. Leizarraga goimailako euskeraren bila zebilen, eta garai aritzegozkion gaietan aritzeko balio zuen lengoaia bat eraikin nahi zuen. Ez herriaren euskara bat, baizik eta euskara aristokratiko bat. Nahi bada Danteren euskara bat. Hau da, zientzia lanetan, berak aitortzen duenez, zientzia lanetan aritzeko gai izango den euskara bat. Leizarragaren euskerari, humanista zen enean ezitzaion latinismorik falta, eta oso bideratuta zegoen garai hartan hizkuntza bernakuluek hartu zuten bide arrakastatxura. Hau da, latin klasikoaren eragina ukatu gabe norbere hizkuntza eraikitzaren bide arrakastatxura. Leizarragari ordea faktura pasazion bere protestantismoak eta bere modelo linguistikoa baztertua izan zen, edatzen hasi baino lehenago. Euskal literaturaren modelo linguistikoak erreferenteren bat izan badu, erreferente hori Axularri izan da. Dantek esaten zuen, Italiako dialekto desberdinetan idazten zuten idazle gorenen artean, bazela antzekotasun linguistiko edo literario bat. Zer zen asmatu ezin zitekeen zera bat zutela, baina alde guztietan soma zitekeena. Hau da, bere hitzetan, pantera baten gisakoa. Basoko zoko guztietan bere usaina uzten zuena, baina inoren begitara azaltzen ez zena. Ba, euskal dialektoek horrelako panterarik eskutatzen bazuten, Axularrek lehenengo balazoan asmatu zion panterari bekokian. Axularrek lapurtera klasikoan oinarritu zen euskara batu batean, zeina Sarako ez bakarrik berea baizik eta Sarako eskolaren euskal konstrukzioa dela esan dezakegun euskara batean, idatzi zuen, euskalki askotako sinonimia errespetatuz, euskaldun guztiei erraz egingo zitzaien euskara batean idatzi ahal izateko. Hau da, aski zen, Axularren
idazkera barrokoan agertzen zen zortzi sinonimoetarik bat ulertzea, Axularrek esaldi horretan esan nahi zuena ulertu ahal izateko. Orduan eta bukatu egin behar dudanez, Axularren eta Sarako Eskolaren modeloa gailendu zen euskal idazketan mendeetan zehar salbuespen batzuekin eta garai hartan euskarak loraldirik ez izanaren arrazoia Axularri hartu nahi diot oinordetzan eta bere hitz batzuekin esan euskarak ez zuela faltarik, euskaldunek zutela falta hori baino. Hau da, euskara klase aspiratuen hizkuntza izan zela edo izan dela historian zehar eta 16. Mende hartan klase gailenek edo klase nagusiek halako ardura historikoa jokatzen zuten garaian ez zela euskararen aldeko apusturik egon, ez estatu mailan, ez mezenas mailan. Horregaitik euskarak esan daiteke ez zuela inolako ernazimendu.